Orduan, nik ekarri dudana izan da, ikusten dozuenez, IKK ikuspegitik aniztasunari erantzuten. Eta ja, botatzen dut lehenengo galdera. Eredu iraunkorra da, bueno, nik ekarri dut nire esperientzia ikastolan. Ez da handia dinot esperientzia. Ikusi ditut goizean hainbeste gauza oso interesgarria, baina nik ekartzen dudana bada, bueno, pues... nik egindakoa eta nire taldekideekin egindakoa. Orduan, nahi dudana da konpartitu egin dudana. Gero, galderak egongo dira, ia gain naizen gero erantzuteko galdera horiek, ez? Etorri naiz ikastera ere. Orduan, hasiko gara, bale? Lehenengo eta behin, bueno, honetaz hitz egingo dugu. Ikastetxearen ezaugarriak azalduko dizue, baina gainetik, ez? Nik uste dute ez duela merezi hor denbora galtzea. Nola ezarri genuen gure IKKI proiektuan, bueno, dara matxagu urteak, bez ez naiz sartuko oso sakon horretan, aniztasunaren tratara IKKI eredutik, agian horretan bai itxegengo dugu horreta zapur bat zagonago, gure esperientzia IKKI eredutik aniztasuna tratatzen, indarrak eta uleziak, nola edatu eta sendotu laguntza eredu hau era iraunkorrean, laguntza irudien rol aldaketa eredu honetatik, hobekuntza plana, epe laburrera, indarrak eta olesiak eta guzti hori, eta gero orientazio departamentuaren rola prozesuan. Ni banaiz orientabideko departamentuko koordinadorea, eta banaz PTE lehen eskuntzan. Ekartzen dudan esperientzia lehen eskuntzan, egin du ikusten duzue gure ikastola handia dela. Ia 1700 ikasle ditugun, 100 irakasle baino gehiago gara, laulerro, en fin, guzti hori. Eta PTE, lehen eskuntzan hiru PTE gaude. Orduan, hiru PTE horiek hasi ginen, bueno, pues guzti honekin. Hasi ginen 2013 eta 2014. Baina orientabide departamentua sartu zen joan den ikasturtean. 2016 eta 2017. Hor, egin genuen formakuntza lagorekin berritxegunean, klaro. Bai, lago etorri zen, eta lago ez duenez hitz egiten, pues atera ginen, bueno, mila ideia, kontzeptu berria, Orduan, klaro, honekin zer egiten dugu guk, nondik hasten gara, ez da? Orduan, hor, zestaoko berritxegunean antolatu zuten mintegi bat. Eta gero, gure partez, baita egin genuen gure prozesua ikastolan. Irupite horiek elkartu ginen, eta hasi ginen, bueno, pues lagok emandako informazio guztia aztertu genuen, hor eman genituen zaio batzuk, eta azkenean, bueno, ikusi genuen argitasuna. Eta gero, ja, joaten ginenean, zestauko mintegietara, partek hartzen genuen, eta, bueno, azkenean, bueno, heldu ginen, elugaren tokira, ezta? Egia da, atzo, prestatzen nengoenean anatererekin, bueno, azkeneko tokeak eman nizkionean anatererekin, burura etorri zitzaidan esaldi bat, gazteleraz esango dute. Dice, el primer paso no te lleva donde quieres, pero te saca de donde estás. Orduan, guk eman dugu lehenengo pausua, eta, bueno, atera gara geunden tokitik. Ez gara heldu, vamos, osea, bidea da, luzea, eta gainera ez da izango erreza. Ez da erreza bez planteatzea. Bueno, pues, aziko gara pur bat. Bueno, ezagutzen duzue eskema hau? Ez que ez dakite ikusi duzuen, ez duzuen ikusi. Hau, lagorekin egin genuenean formakuntza, hau prestatu edo aurkeztu zigun. Orduan, hau izan da, berritxegunean jarraitu dugun eskema. Eta izan da oso lagungarria, gero martxan jartzeko gure hori. Orduan, ubik hori, aurkeztu ziguten lan eskema, hau da, zer egokitu behar dugun? Dinamikak egokitu behar dira, egiturak eta ekipo planak. Karo, a ber,
egitura mila dira, dinamikak ere, orduan gu zentratu ginen egituretan, eta ez guztiak, ze claro, osea, iztean behar gara errealistak, gu ditugu hainbeste ikasle, eta egiturak asko dira, eta azten bagara, osea, maila oso altua jartzen badugu, orduan bagenekien, ez ginela helduko, orduan, aukeratu genuen, gero azalduko dizuet nola egin genuen, ikasle bat, talde bat, eta guzti hori. Orduan, hori, zentratu gara egituretan, claro, feitu zenbat gelitzen den egiteko oraindik, ezta? Eta nola egokitu genuen? Bueno, pues haiek esaten dutena, bueno, pues preparando en la participación, parte hartzean prestatuz. Gero parte hartzean lagunduz, laguntza modelatuz eta laguntza lagunduz. Orain ez dizuet ezer aldatuko azalduko horretaz. Azalduko dizuet banan-banan geroago, nola ulertu genuen guk, bada gure lan pertsonala, osea ikastolan, Ara heldu ginen gu, pues berritxeguneko laguntzarekin, vale? Bueno, oso urdurin nago nabaritzen da. Bueno, a ber, nondik hasi ginen. Hori Lagoko oso argi utzi zuen, hori ezin ginela hasi, hori pues 42 ikasle, prema bereziko ikasleekin. Orduan, aukeratu behar genuen ikasle bat eta ikasle hori egon behar zen orokortze fasean zegoen ikastalde batean eta irakasleak ere. Hau da, gure zentroan ez gara guztiak hasi batera, joan gara urteka egiten. Orduan, karo, irakasle batzuk zeuden hasiera fasean, beste batzuk orokortze fasean eta horretan, ez da? Orduan, aukeratu behar genuen, orokortze fasean zegoen irakasle bat eta taldea. Zertarako, esperientzia zutelako egiturak praktikan jartzen. Orduan, lagungarria izango zen, gero egin behar genuena pues, guke martxan jartzeko. Orduan, bueno, pues, zer ikusi genuen hor irakaslegoarekin egin behar dela lan taldea, koordinatu behar garela derrigorrez eta ezinbestekoa da. Haiekin erabaki behar dugu ze ekintza, bueno, lehenengo ze arloan, gero ze ekintza arlo horretan, ze egitura, ohiko egitura, ze hauek jaba daukate plana eginda, eta hori orokortze fasean zeudenez, pues, ikusi genuen, pues, betu, nik egiten dut hau, matematika arloan, hori buruketak, ostegunetan, eta erabiltzen dut egitura hau, eta ez dakiz zer, eta hori ostegunero egiten zuen. Orduan, bueno, ja, erabakita genuen, berarekin, zer eta noiz egin. Orduan, bere gelan, bueno, pues, zegoen premia bereziko ikasle bat, claro, aukeratu genuen ikaslean, ez da izan behar bez, bere ezaugarriak ez dira izan behar oso komplezuak, bestela, claro, egokitzapena izan behar da oso handia. Orduan, bueno, joan behar dugu apur bat, pues guzti hori neurtzen eta kontuan hartzen, ezta? Bueno, berritxegunean, mintegian, bueno, pues joan ziren apur bat gure bidea egiten edo errazten, ezta? Eta prestatu zuten tarea previa txantilloia. Horretan, bueno, txantilloi horrek laguntza handia eman zigun, bertan jasotzen dugun ikasleari buruz, egiturari buruz eta guzti hori zehazten dugu, hasi baino lehen. Bai? Gero nahi baduzue, denbora badago erakutsiko dizuet. Ezke denbora aurrera doa. Ezta? Bueno, orduan bagenekien ja zein taldean irakaslea eta ze ikaslearekin. Karo, hasi ginenean martxan jartzen konturatu ginen talde horretan, laguntza talde horretan, claro, denbora gehiago behar zutela, osea, lau pentsatuko dugu, lau buruk eta baldin baziren, aukeratutako ikaslearekin, claro, denbora behar dute laguntzeko. Orduan, claro, ezieten ematen denbora, pues behar zuten denbora gauza guztiak amaitzeko. Orduan, irakaslearekin pentsatu genituen, bueno, pues zelan konpentsatu, ezta? Eta bat izan zen, pues adibidez, denbora gehiago eman behar genien, pues lau buruketa amaitzeko adibidez, ezta? Bueno, hori biablea zen.
Bestela, bueno, pues ikasle bakoitzak egin beharreko ariketako burua murriztuko genioke. Baina zer gertatzen da, ziurtatu behar dugula, helburuak, kompetentziak, edukiak eta hori talde guztiek betetzen dutela. Kentzen badiegu, edukia, pues ja ez doaz batera besteekin, osea galtzen dute, de alguna manera. Orduan, erabaki genuen denbora gehiago eman. Orduan, bueno, pues beste taldeek amaituta zeukatenean, haiek, bueno, pues lusatu genien denbora eta hola, bueno, pues mundu guztia heldu zen, helburu eta kompetentzia eta guzti hori lantzera edo egitera, ezta? Ez dakit oso azkar noan eta ondo antzaltzen dut, baina bueno. Bueno, orduan joango gara eskema hori jarraituz. Gogoratzen duzue, lehenengoan zela parte hartzea prestatuz. Nola egin genuen gu, erabaki genuenean, zein taldean, tal, ikaslea, tarea prebia egin genuen, orduan, zelan antolatu genuen, pues jarraitu genuen eskema hori. Ta lehenengo pausua da, edo lehenengo puntua da, parte hartzea prestatuz. Eta hori da, hori egiten da laguntza gelan. Hor, PT-ak egokitzen du egin beharreko lana, pues pentsatuko dugu, buruketak badira, claro, ikasleak ezin du egin bestek egingo dituzten buruketak. Egokitu behar zaio, hori maila, bere mailara egokitu behar dugu, eta agian ere egokitu behar zaio zelan aurkeztu, ezta? Fitxa batean, no? Orduan, bueno, erraztu behar zaio apur bat lana, gero berak parte hartze har dezala bere taldekidekin. Behin hori eginda, nire gelara eta fitxa egin genuen elkarrekin bakarka, nik zuzendu nion, lagundu nion eta de alguna manera nik egiten nuena bazen entrenatu umea. Entrenatu nuen eta komentatu nien, bitu, bihar egingo duzu zure ikasgelan, zure taldean. Orduan umeak, zer sentitzen du? Pues, gai izango dela parte hartzeko, badaki, zer egin behar duen, zer espero dugun, bera eta orduan, bueno, pues, bera sentitzen da, bueno, pues, seguru. Ze ahuleziak ikusten ditugu horretan? Pues, irakaslearekin edo irakasle bakoitzarekin koordinazioa oso zaila da. Denbora, ez dago. Zer gehiago dago, pues, egokitzapenak egiteko ere, zailtasunak daude. Orduan, hor, botatzen dut beste galdera, banik botako ditut galderak eta gero ikusiko dugu benetan merezi duen, ez da? Bueno, pues, enbeste lana ikasle batekin, bueno, pues ikusiko dugu, baietzala ezetz, ezta? Nik uste du ja, nik ikusi nuena, gero, ikasgelan zelan egiten zuen, eta nola sentitzen zen beren, nik uste dut merezi duela, baina gero, ikusiko dugu gero. Oran, bigarren puntua zen parte hartzean lagunduz. Eta hori ja egiten da gela arruntan, eta lan taldean, orduan hor nago, PTA badoa lan taldera ikaslearekin, eta nik egin nuen ikaslearekin lehenengo ariketa, ezta? Modelatzeko, besteek ikusteko zelan egin behar zuten laguntzeko bere ikaskidea. Orduanik egin nuen, ahoz egiten, venga, irakurri lehenengo, tal, eta orain datuak, eta orain da, non ipini behar duzu, nik joan nintzen hori egiten, eta haiek entzuten zuten. Nik gogoratzen dut ikasle hau gelditzen zela besteak begira, oza, nik uste dut zela lehenengo aldiz begiratzen ziotela, oza, berak ere barne taldean. Eta, bueno, pues, bera ondo sentitzen zen. Zailtasunak egite agertzekotan edo gotekotan, bueno, pues, nik azaltzen nion zelan egin behar zuten eta zelan egin behar zuen, ezta? Ni naiz eredua momentu horretan, ni naiz entrenatzailea. Zira batean izan naiz ikaslearen entrenatzailea eta orain banaz taldearen entrenatzailea. Indarra, pues, hori da, hemen jartzen duena. Pues, ikasleak taldean benetan parte hartzen duela, sentitzen duela. Hori da nik bere begiradan
nabaritzen nuela, ikusten nuena, ezta? Eta disfrutatzen zuen. Gero bere lana egiten duenean, pues egia da besteen atentzioa jasotzen duela, ezta? Eta bera berari gustokoa zuen, ezta hori. Zer gertatzen da? Bueno, pues los peros, ezta? Hori izan zen segarren mailan, baina agian hau ezin dugu planteatu lehenengo mailan, bigarren mailan edo hasiera fasean dagoen talde edo irakasle batekin, ezta? Orduan, bueno, pues depende baita batxutan, pues berriak badira, pues agian ez dute haiek bez oso ondo ulertzen egituraren funtzionamendua. Orduan hor trebatu behar dira, ezta? Horregatik oso importantea da orokortze fasean edo datzeko hori ez dakiz zer fasean, ezta? Galdera, nire galdera, aberasgarria da laguntza ematen duen taldearentzat. Bueno, pues gero haiek sentitzen dira oso ondo, no? Osea, ikusten dute pues haiek ere nolabait parte hartu dutela eta lagundu dutela eta claro, begiratzen dizute así como ondo, está, pues bai, ondo, chavales, no? Bueno, pues nik agian naiz antoin dela fantastika, baina hori da ikusten nuena nik horretan. Gero hirugarren puntua zen laguntza modelatuz. Hori ere taldekideekin egiten nuen. Eta baina ja nik ez nuen egiten, Nik ornengoen apur bat laguntzen, ezta? Orduan gogoratzen dut ikasle bakoitzak bazuela zenbaki bat. Orduan nik egin nuenean lehenengo ariketa berarekin nola egin genuen? Egin genuen nik egin nuen haiekin eta gero ja ikasleak ikusi zuenean zer egin behar zuen, bera hasi zen idazten egiten. Orduan, besteak hasi ziren euren lehenengo ariketa egiten. Amaitu zutenean, nik galdetu nion ikasleari, a ber, zer eman dizune, non ipini duzu, zein da erantzuna, no? Bueno, orain, laguntza modelatuz, nik esan nion lehenengo zenbakia zuen ikasleari. Venga, orain tokatzen zaizu zuri, nik egindakoa egitea. Eta horrela egin zuen, zer gertatzen da, claro, pues hainbeste azalpenak eta hori, pues nik parte hartu behar nuen oraindik, ezta? A ber, astu zaizu esatea tal, ez dakiz zer, no? Orduan, ja dana eginda zegoenean, ikasleak hasi zen lana egiten eta haiek hasi ziren bigarren buruketa egiten. Amaitu zutenean, nik gogoratu, orain tokatzen zaizu, galdetzea zeilan eta hori, bueno, pues horrela joan ginen. Baina horretan nik parte hartzen dut, eta parte hartu behar duzu, modelatu behar duzulako euren laguntza, ezta? Eta, bueno, pues horrela joan ginen, pues egiten ikasle guztiekin, lau ziren kasu horretan. Indarrak, bueno, pues sentitzen dugu, pues guztiak irabazten dugula, ezta? Haiek ere hori, pues esan dudana lehen, pozik sentitzen dira, ikusten dute besteari lagundu diotela eta ulertu duela, no? Pues azalpena eta guzti hori. Gero, ze ahuleziak, depende zel ikaslearen ezaugarriak zeintzuk diren, zailtasunak oso handia badira, pues batxutan laguntza ematea ez da erreza. Batxutan ez dute laguntzarik nahi, edo orduan hor ere badago, bueno, pues gauza bat edo puntu bat hobetzeko, ezta? Ahulezi bat. Eta galdera, botatzen dudan galdera da, modelatzera honetan errendimendua aterako dugu? Pues bueno, ikusiko dugu etorkizunean benetan egiten den. Gero laguntzan lagunduz. Hor ni nago taldean, baina ja suposatzen da ez dudala laguntzen, ze haiek ja trebatu dira eta gai dira egiteko. Ni bakarrik nago hor begiratzen eta parte hartzen dut beharrezkoa bada. Orduan, pues, superbizatzen dut nola egiten duten. Hauek benetan egin zutela oso ondo. Hau ez da egiten saio batean, hau errepikatu behar da. Ze claro, vamos, saio batean egiten badute, pues fíjate tú, vamos, ya, nos retiramos, no? Zein darrak eta ulezia, bueno, pues, eta haiek adierazten dute interesa eta laguntzeko gogoa eta hori, ezta? Eta
zer gertatzen zaigu, pues zaudela hor eta ikusten duzu agian ez dakiz eta kostatzen zaizu parte zartzea, ezta? Eta hor guk uste dut gure burua kontrolatu behar dugula. Eta zer da, osea, botatzen dudan galdera da, taldea aldatzea abantaila edo estopa, bueno, badakizue taldeak desegiten direla eta berriro egiten direla ekipoak, ezta? Orduan, jo, pues izan daiteke ostopoa, egia da, berriro hasi behar zarela guzti hori lantzen, talde berriak direnean, baina behin pasatuta talde guztietatik, pues ja gela edo ikasle taldea prest dago edo prestatuta dago laguntzeko. Hmm? Hau, horrela egin genuen. Gero, beste galdera bat. Nola datu eta sendotu laguntza eredu hau era iraunkorra izan dadin. A ber, orokorrean nik uste dut prozesu hasteko nik uste dut sortu behar dela ikastetxean plan estrategiko bat eta bertan azaldu behar da maila guztietan zer egiten den, ohiko egiturak, ohiko hori pues ariketetan, en fin, no? Orduan nik uste dut oso ondo zehaztuta egon behar da guk PTOk ere jakiteko zer eta noiz egin dezakegu, no, ikasle bakoitzarekin. Pentsatu dugu, horrek ez dozan nahi, egingo dugunik, agian beste era ezberdinean pentsatuko dugu datorren ikasturteari begira, adibidez, hirugarren mailan hasi, eta hori hasiko gara egiten. Hirugarren mailan hasten bagara, bosgarren mailan ere pentsatu genuen, hauek laugarren mailara pasatzen direnean, ikasleak eta irakasleak, ja, bueno, pues, entrenatuta daude. Eta berriro hasi hirugarren mailan, ezta? Holan, pues joango gara pur bat irakaslegoa eta ikaskideak ere prestatzen. Bueno, a ber, ia posiblea den, ez? De claro, nik ez hemen esaten ditut gauzak eta gero realitateak ere jartzen dizu zure tokian, Ez da erreza. Gero egiturei, dinamikei eta planei dagokiona, bueno, pues hori, laguntza moderatu ohiko egiturak hartuz, ohiko ekintzetan, ezta? Eredua zabaldu apurka-apurka beste egituretara. Bueno, pues esan dizuet pausu bat bakarrik eman dugula. Datorren ikasturtean agian prestatu behar ditugu beste, pues beste arkatzak erdira edo folio giratorioa edo horretan horri birakaria eta hori, ez da. Bueno, pues ikusiko dugu zein den errezago egiteko. Osea, guk ere joan behar dugu pausuak ematen, baina jo, pues pentsatuz arrakasta izango dugu, ez bestela hor bertan bera utziko dugu, ezta? Nekatuko garelako. Eta gero jarraitu dinamikak eta planak egokitzean, Egia da lagorekin egin genuen formakuntzan hainbeste dinamika eta hainbeste egitura ja egokituta daude, Gertatzen dena da, claro, orokorrean egokituta daudela. Orduan zuk eraman behar duzu gero zure realitatera eta ikasle bakoitzari apur bat egokitzen joan behar dugu eta hori, ezta? Gero irakaslegoari dagokiona, jo, pues hori koordinazioa sistematizatu, ezta? Egin behar da taldean lan. Gure ikastolan egia da dagoela komisio bat edo bai, hor koordinatzaile badago eta asteartetan erabiltzen dugu, bueno, pues amankomunean jartzen dituzte egindako hilabetean, bueno, pues egindakoa pues horren inguruan, ezta? Bueno, pues guk sartu behar gara horretan ere ikusteko pues zer egiten duten eta nola doan edo nola dauden bakoitza, ezta? Bere gelan. Autonomia lortu, haiek eredu hau irakurtzen nago, PTE irakasle aurrean egon barik martxan jar dezaten. A ber, gero ikusiko dugu, irakasle laguntza irakasleen rola aldatzen dela. Talde honetako irakasleak ja hainbeste aldiz eginda, pues agian eraman dezake bera bakarrik aurrera, Claro, gure laguntza beti egokitzeko eta gure koordinazioarekin edo laguntzaz, baina agian ja eraman dezake berak nik egindakoa, bueno, pues saio batean. Bueno, pues hori da, lortu behar dugun autonomia posiblea bada. Baina beti da lan taldean. Gero laguntza eredua beste profesionales berdinei zabaldu. A ber,
gure ikastetxean eta bueno, zuen ikastetxean ere egongo direla hezitzaile laguntzaile, ezta? Orduan gu bagara bueno, pues besoa eta gero edo eskua eta gero hezitzaile laguntzaile dira txamarrak eta haiek sartzen dira eta goten dira geletan. Orduan, nik uste dut hor hoiek ere formakuntza behar dutela daudelako hainbeste ordu gela barruan eta ikasle hauekin. Eta elkarri laguntza ema, pues beldurrak entzeko. Hor, eman komunean jartzen ditugunean gauza, pues bueno, pues bagoaz ere gure beldurrak entzen, argitzen eta guzti hori, ezta? Pues hori, laguntza irakaslaren rola aldatzen, pues izango garela entrenadoreak, ezta? Beti egokitzapenean egiten kolaboratuko dugu. Bai, autonomia hori lortu nahi badugu irakaslearen partez, pues gure kolaborazioa ezinbestekoa da. Ekipuetan entrenadoreak izango gara hasiera batean, gero bueno, pues hori gai bagara pues lortzeko, pues fíjate, bikaina. Eta elkarrekin reflexionatu behar dugu, galdera guzti horiek, bueno, pues erantzuna. Eta ja amaitzeko, pues el efecto mariposa, ¿no? Hori da titula. Eta badaude abantaila batzuk, zelan noa denboraldetik? Ondo, vale. Ez que nago begiratzen. Oso ondo. Bueno, pues a ver, zer ikusi nuenik hasi nintzenean guzti honetan ni ere, ikastolan eramaten dut lehen hezkuntzan, aurre hezkuntzan horre batzekoekin tutoretza plana eta bueno, gainera sortu dugu material propioa eta horretan lantzen ditugu balioak, baloreak, ezta? Orduan hasi nintzenean formakuntza honetan, ikusi nuen pues eske lantzen ditugun balioak ikakain jartzen dira martxan. Orduan guk claro, zer ikusten nuenik bai, tutoretza orduan lantzen genituela balio hoiek, baina gero ez genituela eramaten beste arloetara. Orduan ikusi nuen pues hau bada benetan metodoa edo eramateko edo transversalizatzeko balio hori. Martxan jartzen dituzte, goizean Veronika kasaldu du oso ondo, ezta? Osea, laguntza eman, errespetua, ardura, kolaboratu, en fin, guzti hori jartzen dute martxan edo aplikatzen dute elkarrekin lan egiten dutenean. Orduan jo, pues, hori benetan oso lagungarria izango da edatzeko tutoretza plana honetan daukaguna. Eta ordua tutoretza ordua aprobetsatzen dugu pues dinamikak eta ekipo planak eta guzti hori ere pues lantzeko. Agian pesatutako tutoretzarako pesatutako guztia ez dute egiten, baina ber balioak lantzen dira. Orduan berdin da, osea, ez badugu azaltzen zer den eskuzabaltasuna. Osea, zu basoaz taldera eta laguntzen baduzu eta laguntza eskatzen duzu, eda, ezta? Bueno, pues, hori da nire burutazioa. Orduan, zer lortzen dugu honekin? Pues baitu, ume guztiak ikasgelan ikusgarriak egiten dira. Osea, beste, a ber, ez badugu ikakai martxan jartzen, ikasleak sartzen dira eta bueno, pues bakoitzak egiten du berea eta batzuk ekartzen dira eta batzuk beti gelditzen dira hor como hor itxalean, ezta? Eta orduan ekartzen dugu lehenengo planora. Orduan ikusgarriak egiten dira. Elkarri begiratzen diote. Elkarri begiratzen badiozu pertsona bati eta berarekin egiten baduzu lan ikusten duzu, pues honek ere egin dezake. Oye, pues nik pentsatzen nuen honek ezin zuela egin ez dakiz zer, bakin hor. Bueno, pues ja, Veronikak komentatu duen bezala, agian jokabide erasotzaileak, pues agian ere, bagoaz apur bat, lantzen edo kentzen edo hori, ezta? Gero jolas taldeak dibertsuagoak izaten dira, eta hori, ja. Bueno, pues ja, pues hori, inklusioa dela helburua eta nik uste dut posiblea dela. Hainbeste galdera lan bota ditut, ez dakit erantzuna daukadan horretarako, baina hori da gure esperientzia.